Orduan, plaka horiek bilak zeuden, oain daun zehatena, baino gazteleraz bakarrik. Osea, gaztelerazko esaldiak hartzezun plaka osoik. Behin, Gipuzkoako kutxak nola daukan bere argazki artxibo handi hori dauka, argazki historikoak eta behin egin zuten erakusketa bat Donostiko argazki zaharrak. Eta azaltzen gela hau inauguratu zen eguneko argazki bat edo dia azaltzen zen, eta jakina hau egin zen, ikusten ez duten nun dagoen ere erregina zeatuta, irudikatuta dago Miramarreko jauregina, errege familia Donostira etortzen zanean, udan, oporreta, eta gara hartan eskaini ziren dutazioak gela bat, orezko gela hau erreginari. Eta inaugurazioan erregina bera zeon, eta argazkian azaltzen da, oain daukan pose berbera, soinako luze batekin da, eta hemen hola jarri da, eta argazkiak, eta gitarrez, eta paizez beteta. Publiko, ez? Eta zeak ikusten zian noski atzean dauden plakak, eta plakak zeuden oain ikusten ditugun bezala. Bueno, Diputazioko langile bat, oain gaina igeldokoa, euken ostolaza, orain gero gutzintzun Diputazioa, eta juntzan bere pasilloa zen kantua, opera. Eta juntzan Parisia bizizatea eta bizi da oraindik, euken ostolaza. Gaztea, ni baino gazteago. Eta konturatu nintzen. Baina, haue, eta horrengo gunea etorre, eta baina gaztelera ez daude, eta orduan, argazkiaren kopia bat eskatu zion kutxari, eta presentatu zuen eskaera, hau ez da hor, beharran dutela. Altxa zituzten, bi plakak, eta horren zeuden buelta eman. Horren, atzian, horren reketeak ego sartu ziren nian, eta puk edu, eta buelta eman, eta horren sondatuta noski, baina atzian ikusten zen, oain ikusten egin dut.